atxo, arronitza entorren dago txean, jente asko gine horretzen izela. Eta, ez da gitu soko zirik horretzen ez horretzen oso, oso kontentu nago liburu nirin. Bai edukia atik, noski, eta bai, bueno, liburu gintzen beste bat faktore sartzen dira, ez da, bai azala, kontrazala, antxinik esaten zuena, bide berriak zahotzea, bueno, arri esatzea, ez da gitik ez, eta hor, ba, guzti horrekin egin dugun atxinekin, ba, benetan, eta elkarri bezeki eskarrak eman, ez da, nire ekiditan konfiantzatik, eta horregatik dira ez egin pozik eta horrena ez da horrena. Horrela bidean eta horrela horretun ez, ba, ez ere esakako nire jentearekin, eta nire familiarekin, ez da, oso jente espezial ez da, bat nire itzalo, eta, bueno, ba, neurrian ez da gitidean, eta hainbeste gozat man dizkiate, eta hortik nola baitu uste dut, eta dara balen dara, nire dut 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 Zerotzen zer gauza hitz berriak esatzen zer unha esatzen eta asmatzen eta joku berriak esatzen. Eta justu honak ere behar dut dut asoaren ekin bukatu nez eta urte asko hau ditut ere ekin lanean telebista antxerri berri eta txiritu egin. Eta behar da konturatu nez, ba, behar ekin egon dago karte txorretan eta behar nintzen atorrela zer bi gauza importantik esin duen bere alboan eta bere jendean egin, izta, tribuarekin, kasoetan, ba, nire lehen tribuarekin. Eta da batetik humorea sekularoa garrantzia duela bizitza horrela egiteko. Bizitzaren arlo guztietan. Eta orduan gaztentzako idazten hasi nintzenean esan nuen, edo bera bat ikin dela pentsatu nuen humorea izan bat zela nire apustua. Eta gukoskine apustu egin nuen eta uste eta esan dut dula. Eta orain ere, berdin gatu, zebat ez zer humorea egin eta katxondoa egin. Horrela, uste eta animatuko ditugula gogazteak, pixkat ditugula ekin gozatzera, euskal literaturari, bueno, beste aukera batzuk ematea, beste aukera batzuk egiten dute, baina nire